bueno, neri zait ez dela bat ere lantzaila ilusio transmititzea eta esperantza transmititzea, ze argi ikusten da, e, autairik onena du la baitan, e, talde izugarria dagoela eta lanerako izugarzko grina eta eta animoso gaudela guztiok, ezta? Eta kontutan izan behar da datorren la urteak oso garrantzitsuak, bere biziko garrantzia e, dutela gure herriarentzako eta araban ere hori, bueno, erraz nabaritzen da, ambient ambientean, sensazioak ere e, hor daude, eta orain, hau, biderkatu egin behar dugu, eta mundu guztiari helarazi gure proiektua, gure proiektu interesgarria eta herri honek e, behar duena dela, eta horrekin egingo dugu kanpaina, baina gauzak e, erraz daude daukagun taldearekin gaur egun.